Donostiako akuariumera. Bertan da, Naiara Gago Katalina Erauso abesbatzak bere 40. urteurrena ospatzen duelako. Kontzertu hasia izango da, eta Naiara, arratsaldeon, kantari hasi aldira. Arratsaldeon, Ibon, hasi dira bai, eta ikusten duzuen bezala instrumenturik gabe akapela kantatzen du abesbatza honek, baina ez dizkizut nek detaile guztiak emango hemen ere aldamenean nekane daukat arratsalde honekane. Berdin. Zuk sortu zenuen abesbatza orain dela 40 urte. Bai. Eta nola entzuten dituzu gaur egun? Bastante poliki, zeratikan zaila da denborakin jendiak ere guztiak hartzen ditu. Eta zaila da, sakrifizio handi berda, eta gainea abek jendia sakaten bere aldetikan, juntatu ziren neriakin. Zuk zuzendu egiten zanuen abesbatza? Bai, zuzendu nuen 14 urte inguru, 15, bai, entziaten noen dela 5 urte omenaldia, uste nuleko, eta utzi nuen Sekun González Uribe oneri, utzi nion, beak jende batzuk bazitun eta sartu zitun, eta klaro, dena ikasteko lan asko. Lan asko utzi zenuen, utzi zenuenean. Bai, klaro. Eta gauzetxo bat, kantu lirikoa kantatzen dituzte, zer dira kantu lirikoa guk ulertu dezagun? Kantu lirikoa, nik uste dut, kantua izan leke lirikoa edo religiosuare asko egiten dute, gabonetan eta mesetan eta gauz asko kantatzen dituzte, hori lan handia da, eta geho programa aparte profanua, Erdi Arokoa, batez ere 14 erdikan heldu dute, esatik Erdi Arokoa zailagoa da, simpliagoa ematen du. Eta zeur erakutsiko didazula lehen osan didazun bezala, ezta? Bai, diskoetara galeko. Kontzertua, baina hor jendea txintxo ikusten da, ez dakit, egoteko moduko girorik aldago? Noski giro bikaina dago, baina hori bai oso lasaia eta ikusten duzu hemen nola arraitsuak badauzkagun, akuariumeko zuzendaritzak esan digu, zenbaitetan jendea lo ere gelditu dela. Eta orain hori kontatzen duzula, hemen ere aldamenean, Xabier daukat, bera akuariumeko komunikazio arduraduna da, arratsaldeon, Xabier. Bai, arratsaldeon. Konta iguzu, abesbatzarekin daukazuten harremana hemen, akuariumean. Azkenen guk elkartearekin dako harremana, 40 urte betetzen ditu Katalina Erauso, hainbeste urte artari eta kulturari bultzada ematen Donostin eta Gipuzkoan, 35 urte bete zituztenen ere deitu zeuten, eta hemen ospatu zituzten, eta aurretik ere gurekin egin dituzte 2 erakusketa. Eta, aurten ere deitu ziguten, ez zitula bere 40 urte urrena gurekin ospatu, eta, azkenan ere sala utzi diogu, bertan kontzertu emateko. Eta areto bikain honetan dena denen beste hainbat ekintzare antolatzen dituzu, ez? Esan kontatu iguzu zer daukazuten aurrera begira, labur-labur. Bai, egia esan beti esaten dugu, ez? Hobeto 375 egunak bete-beteak eduki, eta adibidez, bihar bertan prentsaurreko bat egiko dugu. Baina ez bakarrik prentsaurrekoa, askotan erabiltzen dugu ere bai, ikastolak etortzen direnean, erakusteko, baina, zine ekitaldi bat ere bai, astebeteko zinea udarara begira dukegu, Master Europeo Biologia Marina ere bai, eta, erabateko ekitaldi desberdinak egiten dugu. Ea gerturatzeko aukera daukagun, eta Ibon, eramaten didazun inoiz horrelako, zakit, akto bereziren batera, zure eskutik, zebitzen zaizu. Ez dakit, zu ezagututa akaso beste giroren batera, hobeto moldatuko gara. Eta orain badakizu etxera, zu hor parte zaharrean eta zalea zara eta. Eskerrik asko Naiara. Ikusiko dugu. Eskerrik asko Naiara.